Ja. Bueno, pari presionago. Ez superoi batek bere giarrak berotu behar ditu akziorako. Batez gau, egun sail honetan. Vertigo doktore maltsuak Fantastic Lucy baitu egin du. Segurtasuna handiko gela batean sartu egin du. Baina lasai, nik badakin nola liberatu dezakegun Fantastic Lucy. Oraintxe bertan, Liberator RX 3080 makina piztu eta lana ulertu egingo duzue. Bakatu baina, galdeatxo bat isa. Zuek badakizuen nola funtzionatzen duen Liberator RX 3080 makina, ez da? Badakizue bai ala ez? Badakizue bai ala ez? Ez duzu eltzeko erabiltzen ala? Berri dio, haitze bertan esplikatuko izan nola funtzionatzen duen Liberator RX 3080 makina. Makina modelunek energi txalokalorinoa erabiltzen du, eta zuei galdetuko dizue, zer da txalokalorino bat? Vale, aplantanaos con los polvos, vale? A ver. Guztiok, txalo bat eman behar dugu behekaldean, hanken artean. Bat, bi, eta hiru! Hori txaloa eta horrek ez du esertarako balio. Baina, erdian ematen badugu txaloa, besoak zabaldu. Bat, bi, eta hiru! Hori erdipurdiko txaloa eta horrek ez du esertarako balio. Baina. Eskuak gora, manos arriba, cintura sola, a media vuelta. Ya va, Sharaki, nada, este que se vea. ¡Escudo ahora, manos arriba! ¡Esto es un atraco! ¡Manos arriba! ¡Esto es una! Vale, voy. Hoy vamos de serios. ¡Escudo ahora! ¡Beso axaldu! ¡Bat! ¡Bi! ¡Eta hiru! Hori atxalo kalorino bat! Txalo kalorino xaparradak jaso baritugu. Holan, Liberatorak gora egingo ditugu boz maila hauek eta Fantastic Lucy liberatu egingo dugu. Baina badakiz zer ari zarete pentsatzen. Ez super eskatz, nire txalo kalorinoak ez dira debate, ez dira doakoak, lastai! Zuek txalo kalorinoak egiteko, nik show bat prestatu egin dut. Beraz, ladies and gentlemen, Europe is living a celebration. Parekien Donostima kanpotarazko denez geleraz prestatu egin dut hasiera, baina esen. Okate. Ladies and gentlemen, Hello Kitty, que si se muestra hasta de monte, nunca pensó también. Ladies and gentlemen, welcome to Scratch World. Honekin izugarrizko animaliak egin nahi du. Segin nahi zure, uso bat, bauzoa, dinosaurioa, ez dalutara. Eta hau egiteko oso gasa da, bakarik justu behar den puntura ino musika. Eta bero egin dezakegu, nahi dugun ekintza, izan ere. Prestauta eta emetikaka, orain zuekin hemen ikusi dezakezue musika bat, ez da musika, izango da izugarrizko animalia. Hemen zuekin
Dinosaurio. Hola, Ibai. ¡Dinosaurio! Lucy Holanda ez dugu zapatu behiz. Flojitos, flojitos. Bueno, berdin dio, izan ere ekintza asko ditu pentsatu da. Urreko ekintzarekin jarraituko dugu. Kristal apurtu ezinak. Ez dira zerkula apurtzen. Izan ere, erosi dituen Cirque du Soleil. Ikusi behitu zuen, kristal apurtu ezinak. Ez dira joiz apurtzen, segutxo bat hartu ditut eta... Berdin dio, beste ekintza bat hobeto egingo dugu, askoz politago. Zuekin, musika. Señora y señores, hemen zuekin, amarako flamenkodik autentikoena, ondaretako rumbarik potenteena. Hemen zuekin, el niño de la arte nagusia. Hobeto pentsatuta, gitarra erasuntua ez da bateri erraza. Beste gauza, gautzeko gortzenak. Badaki, jende asko gauden ez hemen, egin dezakegu guztion artean musika, egin dezakegu guztion artean abesbatza, Nire jaurena ez da, bai, lasai, nik esplikatuko dizuet dola. Guztion ezagutzen duzue, Mikel Haundiaren, Mikel Laboaren egoak ebaki barizkio. Beraz, guztio batera bestuko dugu eta besbatze ederra egingo dugu hemen Donostiko Gipuzkoan parantzat. Beraz, guztio batera egoak ebaki barizkio. Bat, bi, eta hiru. Jaietan gaudela. Eta duzuen patxaran ala. Pasáis de carrerilla. A ver. Egia da, jaietan abeste oso polita da, baina jaietan abestea pizkat, hori, pues que, pa ir a llorar a casa, igual behar dugu hemen... Heavy metal! Bi, hiru, lau! Berriro, guztio batera! Guztio batera! Bi, hiru, lau!
mendizaldi ba, piztuko dut, orain zibertan libre aitorra. Segundutxu bat, piztu egingo dut libre aitorra. Ba, berotu ondezkoak, mesedez, berotu ondezkoak, txalo kalorino zaparrak eman garetuko, gogoratu txaloak oia izan behar diala. Ba, 2 eta 3. Venga! Venga! Moduz? Ikusten duzu hortik? Pelikono? Bakarrik bat! Lasa eskatz, ekintza gehiago dituzu, urrero ekintzarekin jarraitu behar dugu haber eskatzen. Zuek badakizu zein nahi datorren ekintza. Zetorren egin behar dudana. Hobeto kuadernilloa hartuko. Bertan ekintza guztiok apuntatuta ditueta. Segutxo bat. Hemen ikusi dezakezunez, hemen ekintza guztiak dituta apuntatuta. Hemen dituta. Vale. Acaso, se cree que ha acabado esto, baina ez, hemen guztiak dituta apuntatuta. Eta hemen jartzen du urrego ekintza, musika izan behar dela. Musika egiten dira, eso. Urrego ekintza, barkatu, Urrego ekintza izango da, segutxo bat. Begiratuko neurtuko dute, ezkeratu dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10 metro. Eskatu nien 150 metro galari, baina ez dira jarri da, karrika 10 metro eta honekin ez zer. Urrego ekintzakin jarraituko du. Urrego ekintza izango da. Hau da, urrego ekintza. Hau da, egin behar duguna orain zenetan. Ladies and gentlemen, gizon eta emakumeak, behiak eta karramarroak, agureak, berabeak, umeak eta helduak. Gaur zuekin hemen, Las Vegasetik etorri berria, Gustav txiste kontalari Autia! Gustav, Mandela. Gustav! Paso. Barkatu, baina ze, esan duzu? Esan dut, paso! Etortzen ez bazara, libelunarik gabe, gehiatuko zara entzun duzu, libelunarik gabe. Baina, handia izango da, ezta? Eta kolorez beterik gainea. Alejo? Zer begiratzen duzu? Diminuak ditut aurpegian ala? A ver. Ze astunak diren superheroia. Pentikuleroak kapotik eramaten. Izara zahar bat kapa baditz bezala. Eta aurpegi hori? Begira bera aurpegia. Honek autoa saldo zuen gasolina erosteko. A ver, Gustav, tokatzen zaizula, tokatu, venga. Batu? Non ukitzen dago? A ver, ez, txistea kontatzea, tokatzen zaizula, venga, kontatu txistea. Eder, Amerikako pertsona bat erortzen da igerilekura eta oiukatzen esaten dio sorosleari. Beno, hobeto Susan Amerikarra eta ni soroslea. Konforme? Ok, my friend, ni Amerikarra ingederaz, oso, no? Ondo da. Itotzen ari zara eta sorosleari garrasika esaten diozu. Lagundu! Ez, ingeleraz. Ok, barkatu. Help!
gaurko. Hau, kriston ekintza ederrak dituen musika, kankan, humorea, burlesk, malabarrak dituen, eta bezik dela. Barkatu laguna, baina bere izango da, bakoitza bere entzima kopia. Ezkerrik asko, bihotzen baina. Hau ezin da, hori jarri. Bi ezkerrik. Bai, ama. Bai, ama. Maitia. Bai. Maitia. Bai, ama. Bai. Aha. Entzuten duzu. Bai, primera ama, bai. Bai, ama. Maitia. Bai. Ama naizela. Bai, badakit, ama. Bati zaitu dela. Bai, egia da. Bueno, ba, pizka triste, izan ere gauza guztiak gaizki. Aurrera egin, Bai. Asko balio bai duzu. Bai, badakit, ama, baina gauza guztiak gaizki ateatzen dira. Katalorik izango. Euskaiko, dena? Samar entzuten zaitu. Ama, bai. Makina bat aldiz izan dizu. Bai. Biga txerdi pare jarri behar dituzula. Bai, bai. Iparraldeko aizea oso txadela. Bai, badakit, ama, baina ze. Jan fruta ugari. Bai. Itazi asko daukala. Bai. Eta hori oso bada. Bai, badakit, ama, bai. Bihar bazkatzera zatoz. Ezin dut, oso ligatuta Pero, nago. nik platera jarriko dizu. Bai, ama, ezin dut. Eta horraztu zaitez. Lean, tiki asko dituzu eta. Ama, ez dauka demorari. Bertigo doktore matxurak fantastik luzi baitu egin du. Eta nik liberatu behar dut, baina ez dut ezer ez ondo egiten. Ekintza guztiak gaizki ateratzen dira. Eta horan linoitorrak ez du inoiz sekula egore egin eta... Ba, egiezu gabonetan, familia artean, egiten dituzun magia truko eder oiek. Ei, magia, Eta ez ahaztu, sokorro izeba deitxea. ez, ama, eskerrik asko. Oie, eta asko maite zaitut, ama. Zer berandu da, bueno maitia, bai, aurre, bai, ama, bai, ama, baina, esan, ama. Ei, idei bikaina. Magia. Baina, magia egiteko, laguntzaile bat da dut. Laguntzaile bat, mesedez? Laguntzaile magiko bat. Zu, etortzen zan birekin, eta hori. Nola ditzen zara? Nerea. Txalo zaparra bat, nerea, bau bat. Nerea, eta? Nerea, nola. Ah, Lorea, mago. Txalo zaparra bat, Lorea, bau bat. Oso ondo Lorea. Orain magia egingo dugu zuta bio. Beraz horretako, atera hemen poltsa honetan dagoen guztia. Zer hau? Koloretako zapia, ez da, Lorea? Ba, hartu zapia. Eta barruan zer gehiago dago? Ez, perfecto. Ba, Lorea, sartu zapia barruan. Eta Lorea, hitz magikoak izan baretu horretarako, atxamarra hori, mugitu atxamarra, eta hitz magikoak, abra, kadabra, patata, brava. Bai, Lorea? Bat, bi, eta hiru. Kadabra, patata, brava. Eta egin honen kolpea, hemen, eta atera barruan dagoen. Eta inoiz ateratzen Lorea, ezin da musika posible, begiratu ondo. Barkatu, ez da inoiz ateratzen Lorea egin da, Lorea. Irekik ematen da. Irekio dagoenik ematen da. Salto eskuago, Ahora salto. Txalo zaparra bat Lorea undia dutza! Lorea, orain agertu arazi da dugu berriro diala, berriro zapia, beraz, berriro atxamarra gora, mugitu atxamarra, eta berriro hitz magikoak izan behar dugu Lorea. Ahora, kadabra, patata, bra. Bai! Bat! Bi! Eta hiru!
Anda, grana, eta kolpea, eta kantera, zapia. Lorea, espera, tu vida guztia. Espera, tu lagundu ez, mentira. Largatu. Ja, ez nola egin lagundu santu guztia. Ego dugu ez da bat, lazen hori. Begira, guztion laguntza eskatuko du, bai. Beraz, guztiok atzamarragora! Eta guztiok hitz magikoak izango ditugu. Eta orain, zapia azaltzea. Mugitu atzamarrak. Eta bat, bi, eta hiru! Piztu behar dugu makineta! Beraz! Fuerte! Horai lortuko dugu! Libre egito da! Horai egito da! Eta fantastik bizi! Askatu egito dugu! Segur duzu nahi? Falta dira! Armagedon unibertsala mundua gobernatzen zuena. VHS zintak erabiltzen zen mundu ilun eta itxusia. Argiz betetako gizonek zezenak hitzen zuten mundua. Ere gauza honak zeuden, espentsa, gozakiak, elurra, bailazoa, gai. Orduan, Super Scratch beltza bolatik atera. Eta bere superpotereak erabiliz mundu iluntazunetik mundua salbatu egin zuen. Ordutik, Super Scratch, supermunduko superheroia bilakatu zen. Nada, que no levantamos. A ver. Honekin esan nahi dudana, ni ez naizela txolman bat, ni ez naizela Jose Luis Moreno bat. Ni superheroia naiz, eta nik nire superbotereak erabiliz mundua iluntasunetik salbatu egin nuen. Eta hori da horren egin dudana. Superbotereak erabili, zuei irakutzi, eta zuen txalokalorino zaparrak egin, fantastik ilusi liberatzeko. Eta leheneko superboterea izango da super indarra. Baina horretarako beste laguntzaile bat dut, laguntzaile indartsua. Non dago laguntzailea? Gimnasioko laguntzailea dut. Laguntzaile potentzia. Laguntzaile fuertzia. Atera bat duzen izan, Espera. A ver, ven. Ahí lo de la magia, vaya. Ay, orgasmo eta arroz, ya lo vamos a usar. Espera. Ay,
beste bat, urko aukeraritza. Bueno, urko, orain egingo dugu norgiago da, bai. Indarra neurtu, gure indarrak ikurtu bat dugu, indartu bat dugu, neurtu bat dugu. Horretarako ekintza batzuk egingo dugu. Eta ekintza izango da. Pultso Zienatala. Hartu behar dugu eta hartu magnesio. Gara zengo da. Pultso. Agizuna bat badan pultso Zienatala? Hori, bai. Guztio batera. Zango guztio batera. Hau ezin da hau geratu, Urko hau ezin da hau geratu beste norte dauka. Hau proba da, beste bat egingo du, beste bat erraza guara egin, Begira. Hemen. Blok de notas bat daukat. Bi hori hartu behar dugu. Bat. Eta bi hori. Apurtu egingo ditugu, eta zati gehien egiten duena izango da. Superheroi indartsua. Zati gutxien egiten duena izango da. Superkakahuetea. Bai, superheroia eta superkakahuetea orain azalduko direne. Beraz, hartu zuen papera. Idea. Urko, una sonrisa. Bat! Bi! Eta hiru! Txalo, erraldi bat, super kakahuetaritza! Eskerrik asko entzia, lekura, oso ondo, baina! Badakitzea izaten pentsatzen. Superheroiak bakarrik indartsua dira, eta ez daukate burmuina. Ez! Superheroiak ere burmuina daukagu, ez pentsa, Eta gure burmuina erakusteko, hurrengo ekintza erakutsiko dizuet. Burmuin irakurketa.
orain dana primera atera ganez, fijo goraino egingo dela, pelotuen eskoak. Bat, bi eta hiru! Egia da, burmuin irakurketa egin dugu da. Baina, ez dugu egin. Super askartasuna. Hori da falta super askartasuna erakutsi eta fantastiklusiola liberatuko dugu. Hori da, orain zen egingo dugula. Begira. Hemen, pilota badaukat. Con un pececito. Hemen dago pilota eta un pececito barruan. Pilota hau askatu egingo du. Eta lurra ukitu aurretik, joango nahi neska horiekana. Bai, izoskia jatera izanena, uste du izoskia da. Eta eskua emango dut, eskua, bostekoa. Ona etorriko naiz korrika. Eta baloiak ez du lurra sekula ukituko. Super askar egingo dugulako. Barkatu? Zer esan duzu? Que ya lo veremos, pues claro que lo vais a ver. Ez askatu egingo dut, nik askatu egingo dut. A ver. Lo digo en castellano para la gente que tiene que ir al Euskaltegi. Voy a coger la pelota, la voy a soltar, voy a ir a donde esa. Zuek daki zuen patatero alezionaz. Voy a coger la pelota, la voy a soltar, voy a donde ese chico. Le voy a dar la mano. No te vayas que te mato. Voy a soltar la pelota, voy a donde ese chico, le voy a dar la mano, voy a venir hasta aquí, voy a coger la pelota y la pelota jamás habrá tocado el suelo. ¿Sinisten tu suelo? Vaya. Vale. Hau ez da bilbo, baina oraindik azalete. Musika de ambiente jarriko dut, eta ostiok ikusiko duzu. Hey! Zer gertatzen da, behar? Lurra okitu duela? Pilotak lurra okitu duela? Txoratuta zaudetea da? Badakit zer gertatzen da. Badakit zer gertatzen da. Zuek ez zaretela superheroiak. Eta ez dituzuela gure begiak. Lazer. Hau berea da konponduko dugu. Gauza berdina ingo dugu,
baina kamara lentan. Bat. A ver, ireki ondo begiak asko. Bestela ez duzu ondo ikusiko. Bat, bi, eta hiru. Fantastic, Lucy, liberatzea. Pero eskuak. Bat, bi, eta hiru. Suerte! Lucy, sabe mentir Lucy. Es Lucy, joder, la playa. Se lo digo. Lucy, cosío suele. Lucy! Jaldo te gogora. Baina Lucy, bai, Donostia handia. Irian barrena, galdu te gogora Lucy. Egingo dugu osatxo bat, bitxu. Hemendik ara, fantastik garrasi egingo dugu. Eta hemendik ara, Lucy garrasi egingo dugu. Proba egingo dugu. Ba, alde hau, Bat, bi eta hiru. Fantastik. Bat, bi eta hiru. Zue, bat eta hiru. Zue. Fantastic!